Bueno, serie honetako hirugarren pilula formatiboa izango litzateke. Kasu honetan, adimen artifiziala nola erabili zikloko espezialitateari lotutako eduki digitalak sortzeko. Aurreko bi pilulei jarraipena emanez, oraingoan lortutako informazioa plazaratzeko erabiliko den tresna aukeratu ondoren, berau eraikitzeko adimen artifiziala nola erabili erakutsiko dugu. Kontestua aurreko berbera litzateke, datorren ikasturtean aplikatzeko asmoz. Gogoratu, goi mailako ikaslentzat zuzendua den material bat lantzen ari garela. Hau da, diseinua fabrikazioa mekanikoko bigarren mailako ikaslentzat eta bigarren erronkako laugarren pasoan egongo ginatekeela. Informazioa bildu eta klasifikatzen. Trokel baten diseinua helburu nagusitzat dugularik. Pilula honekin hasi aurretik aurrelan batzuk ditugu. Erronka, testuinguru batean, prozesu sortzaile batekin hasi aurretik, lortu nahi den helburua argi dutela aurreikusten dugu. Horretarako, beste urte batzuetako edo beste erronka batzuetako lan batzuk erakutsi zaizkie eta zertan hobetu daitezkeen hausnertu da. Helburua argi geratu dela uste dugu. Aurreko erronkan, eduki digital mota desberdinak sortzeko trebakuntzak edo ariketak izan dira. Adierazi bezala, lan honi ekin aurretik prestatutako pilula biak jaso dituzte, baita ere. Hau da, informazioa bilatzeko adimen artifiziala nola erabili, sorkuntza prozesuetan baita ere adimen artifiziala nola erabili, eta bar. Adimen artifizialarekin eduki digitala nola aberaztu, landu, eztabaidatu da, bai? Hauxe da, pilula formatibo honen helburu nagusia. Ezertan hasi aurretik, baita ere, ikaslek sortzen dituzten eduki digitalen hobekuntza puntuak identifikatu behar ditugu edo fase honetan egongo ginateke. Adibidez, gure kasuan, lehenengo erronkan talde bakoitzak deskarguetarako burutu eta aurkeztu duten lan bat hartuko da eta berau hobetzeko puntuak aztertuko dira. Izan daiteke aurkezpen bat, bideo bat, infografia bat. Hobekuntza behar duten arloak identifikatu dituzte lehenik. Testuaren argitasuna, inpaktu bizuala, kalitate grafikoa edo datuen garrantzia. Adimen artifizialak eduki digital horiek aberazten nola lagundu dezaken ere ebaluatuko dugu. Testuak berrikusiz, irudi erakargarriagoak lortuz edo sortuz, edo diseinuan hobekuntzak proposatuz. Adibidea jartzearren, deskargo bateko diapositiba bat hartu dugu, eta diapositiba hori aztertu dezakegu eta esan genezake, diapositiba horrek ze irisgarrintasun daukan, segun aurkezpena, zein gelatan, ze magenterentzako eta zein distantziara egiten den adibidez. Orduan, eredu hau erabili dugu, danon artean, klasean, hobekuntzak edo akatzak identifikatzeko. Orduan, ikasleekin eztabaidatuko edo galdetuko zaie zertan hobetu daiteken eta euren proposamenak botatzeko. Bigarren pauso moduan, pilula honetan, kasu honetan, fase honetan egingo duguna da adimen artifizialarekin eduki digitalak aberaztu. Hori da gure helburua. Orduan, gelan egingo genuken ariketa batean, talde bakoitzari adimen artifizialeko tresna bat aukeratzeko eskatuko diogu, aldan neurrian hobei litzateke tresna desberdinak hautatzea, eurek sortu dituzten edukiak aberazteko asmoz. Irakasle bezala, aukeratutako tresnen aniztasuna uste dugu bermatzea garrantzitsua izango dela. ChatGPT, DALL-E, Canva edo beste tresna batzuk. Hemen ditugu adibide batzuk, testuen hobekuntzarako zeintzuk izango lirateken aproposenak, baliabide bizualak sortzeko, hausnarketa txiki bat egin ondoren, proposatzen zaizkie adimen artifizialeko lanabez edo bilatzaile edo elementu sortzaile desberdinak. Horretarako, pilula honetan, nik egin dudan adibidea azalduko dut. Esan bezala, lehenengo pilulan,
trokel bat osatzen duten komponenteak identifikatzen hasi ginen, eta komponente horietatik normalizatuak zirenei buruzko informazioa bilatzeko eskatu nion adimen artifizialari, laguntza eskatu nion, eta promptaren erabilera egokiaz informazio hau lortu nuen. Bai? Bigarren pilulan, helburua zen, informazio hori transmititzeko, aurkezteko, zabaltzeko, eskatu nion laguntza adimen artifizialari hautatzeko zein zen tresnarik egokiena. Eta berak eman zizkidan posibilitate guztietatik hauxe aukeratu nuen. Infografia kooperatibo bat egitea. Eta hemen proposatzen dizkit infografia horrek bete behar lituzken helburuak, deskribatzen dit zeregina, denboraren antolaketa, tresna eta baliabideak, bai? Eta infografiak izan behar lituzken ezaugarri teknikoak, nolabait esatearren. Eta baita ere eskatu nion ebaluazio errubrika bat, bai? Baina bueno, honek dira nik bilatzen ari naizen edo nire helburua markatzen duten ezaugarriak. Bueno, hemen aurrera jarraitu aurretik, aipatu nahi nuke aurreko gogoratzeko, aurreko piluletan erabili ditudan adimen artifizial tresnak izan dira Copilot eta ChatGPT nagusiki. Perplexityrekin ere egin ditut saiakuntza batzuk, baina bueno, azken finean bakoitzak berari hobeto egokitzen zaion lanabesa tresna erabili dezala. Hemendik aurrera, kasu honetan, Canvarekin infografia bat egitea bururatu zait, eta Canvak ere esan bere adimen artifizial propioa baduela. Kasu honetan, hizkuntzak garrantzia duela dirudi, Canvaren adimen artifizialak hobeto erantzuten bai baldin badu, erantzuten bai du promptean ingelesez idatzi eskero. Eta hemen honako adibide bat, hemen agertzen den adibidea erakusteko asmoz, hemen nik nahi baldin badute aurkezpen berri bat sortu, berak esaten dit ze motatako edukia sortu nahi dudan, bideoa, oroitzuri bat, edo nahi dudana, ez? Eta hemen, hemen azpikaldean agertzen den ikono honetan, hau da, Canvak daukan bere adimen artifizial tresna, hemen idazten da, ingelesez idazten dugu, emaitzak ematen baldin badizkit, eta bueno, hemen sortzen dizkit, emoten dizkit emaitza batzuk, bai? Adibidez, lehen hemen erakusten dizudan hau, bai? Honela lortu dut hemen ikusten dugun adibidetxo hau, bai? Hemen ikaslei komentatu, segun zein lanabesekin lan egiten ari diren, hizkuntzaren erabilera ere kontutan izan behar dutela. Baina zer gertatzen da hemen lortu dan infografiarekin? Ia zer egin gabe, hau da, promptean idatziz, lortu dala infografia hori. Baina nik jarritako ezaugarriekin ez dator guztiz bat. Orduan, zer egin dut? Erabaki dut mapa kontzeptual hori edo infografia hori zelan da personalizatzea, bai? Eta hori personalizatzeko berriro ere Canvara jo dut eta Canvak eman didan egitura bat aprobetxatuz, neure irudiak eta neure testoak aurretik lortuak nituen inteligentzia artifiziala edo adimen artifizialaren bitartez edo laguntzaz lortutako testoak gehitu ditut eta irudiak trokelen inguruan edo elementu komertzialen inguruan irudiak lortu ditut. Eta horretarako erabili dudan
adimen artifizialeko tresna hau izan da. Kasu honetan, gaztelera erabili dut bilaketa hori egiteko, eta esan behar dut Gemini izan dela niretzako irudiak bilatzerakoan eta batez be eduki teknikoa edo zerbait teknikoa denean edo behintzat nire esperientziak erakutsi dit bilatzaile egokiena Gemini dala, bai? Adibidez, hemen eskatu diot, genérame imágenes de punzones de corte rectangulares empleados en troqueles de conformado de chapa. Eta hemen lortzen dizkit irudi hauek. Deskargatu eta gero hemen kopiatzen joan naiz, bai? Nahiko gaiarekin badatozen irudiak eta nahiko errez batean lortu ditut, bai? Zer gertatu da? Hemen hasiera baten egitura hau, infografia honen egitura hau lortu dut, baina hemen berriz ere sormen fasean lortu genituen ezaugarrietara hurbildu naiz, baina gauza falta dira, ez? Adibidez, kolorea, bai? Kolorea, baita ere hizkuntza, bai? Vale? Orduan, irudien garrantzia, testu gutxi, irudi asko, bai? Ez bai izan zerbait oso densoa egin nahi, beraz, orduan, pizkanaka, adimen artifizialaren laguntzaz eta gero gure erabakiak ezarraraziz, lortu dugu gure infografia, ezta? Baita ere aipatu, gure zikloa euskeraz danez eta emaitzak erderaz lortzen ditugunean ere, Eloiarren itzultzaile automatikoa erabiliaz, testu horiek euskeratzea nahiko erraz batean lortzen dela, egia da beti ere testu horrek itzuli ondoren irakurri egin behar direla ikusteko ia benetan guk eskatzen genuen kontestua edo esanahia betetzen duten edo ez, bai? Vale. Eta azkenik hemen jarri dut infografia hori Canvaren esteka ikaslek eskuragarri izan dezaten. Eta lan guzti hau egin ondoren, garrantzitsua da ikaslek azken pauso moduan lanari buruzko ondorioak eta hausnarketak egitea, bai? Betiko galderak dira hauek, ez? Nola lagundu dizue adimen artifizialak eduki digitalaren hobekuntzan, zer arazo edo muga izan duzue, oztopo izan duzue, bai? Eta gero baita ere irakasleok olako ekintza bukatzen denean barrido indartu behar dugu edo aipatu behar dugu bilaketa momentuetan jarraitu beharreko pauta batzuk, ez? Pronta argiak idaztearen garrantzia zelakoa den, sorkuntza prozesuan pertsonak gidatzearen garrantzia eta erabaki hartzearen ardura pertsonena edo ikaslena edo irakaslena berdin zait pertsonena dela, eta bar, bai? Orduan, olako lanak formazio fase batean bukatu behar lirateke ondorio eta hausnarketa batekin, bai?